Bandera zuria gora, uretako epaileak astindu du berea, hasi da. Kae ligako bigarren jardunaldia. Eta lehenengo 20 segunduetan ez beharrik ezpada ontzat emango dute, 15. oraintxe. Eta balekoa da. Lehenengo txanda hau esan bezala. Ondarroako Antiguako ama lehenengo kaletik, Portugaleteko Jarrilera bigarnetik, Hondarribiko ama Guadalupeko 3. kaletik, eta Busturialdeako Artarri 4. kaletik. Portugaletek ez zuen liga honetan aritu behar berez, aurreko denboraldian maila galdu zuelako eta kae bigarrenean aritu behar zuen, baina arraunketak baditu horrelako kontuak ere. Castro zen hemen aritzeko, liga honetan aritzeko azken unean, barkamen ere eskatu behar izan zuten Castrokoek, azken unean uko egin behar izan diote liga honi, eta hori dela eta Portugalete itzuli da kae lehenengo ligara. Bai, berez leku hori trentxerperi ilunberi dagokio, baina elkarrizketa batzuk egin ondoren berak aipatu zuten, eta hori onartzea, eta bere erabakia hori izan zen, ilunbekoak nahi zutela kae bilan mantendu, betikan lanean segi, eta berak haunditzen naizien neurrian aukera hori hobeto aprobetxatu, beldurra zeukaten gaur denboraldi hauek gora igo, eta horre neko arrastaka ibiltzea, eta arrastaka ibiltze horre jende erretzeko aukera zeukan, eta hortaz beren leku hori Portugalete beri utzi zioten, horregatik Portugalete dago kae bat honetan. Lau ontzi hauen artean atzo Hondarribiak egin zuen denborarik onena, 4 segundo atera zizkion Portugaleteri, 7 Busturialdeari, eta Ondarroari 10. Hondarribia beren helburua argia da, batetik mailari eustea, eta bestetik traineru nagusirako, San Miguel Ligan hain maila honean dabilen trainerurako aztegi lana egitea, bertan trebatu, bertan zaildu eta doitu arraunlariak, gero pixkana goiko ontzira eraman ahal izateko. Eta helburu hori bete ezkero, ezin zaio gehiago esatu Iñaki Mendizabalek entrenatzen duen traineruari. Eta ikusten dugu, lehenengo luze honetan irten honetan, Hondarrabiak aurra hartzea lortu dula, bigarren lekuan Hondarru 3-4 segundo aterata, eta pixka batzu esan duzuen, Iñaki Mendizabalen helburu eta zerekina Hondarrabian hori da, mutila prestatu, eta batzuk aurrera gorago salto hori emateko alegin horretan trebatu pixka bat, hortaz maila hau ere neko mail polita da, eta horre beren helburua dudari gabe horre egotea da, eta horre erdipare horretan egotea lortzen baduten, uste helburua ontzaz eman daitekela denboraldi bukaerako. 3. kaletik Hondarribia lehenengo tokian, 4 segundora Ondarroa, 6 segundora Portugalete eta Busturialdea. Atzo urduri ez dut esango, baina aurreneko estropada izan da, beti izaten da, denak batera ikusi arte, ea nun gauden, horixe jakin nahi dugu, ea nun gauden, gu badakigu aurten iazko maila ez dugula lortuko, ia besteak nola dabiltzan, gure helburua mailari eustea baita, eta atzo aurreneko zaplasteko azkenak ondarrutarrak, eta nahiko kezkatuta etxera, tira, aurten asko sufritu beharko dugu, esanez, eta baina gaur beste aukera badute, eta oraingoz bigarren tokian dira, hemen sekulako garrantzia dute, beko tokietan dabiltzen hauentzat batez ere, goikoentzat ere bai, baina hauentzat astero lortuko dituzten puntu bakar horiek bat, puntu bakarra azkena geratzea da, azken aurrena geratzea beti hobea, azken 3. geratu ezkero, 2 puntu gehiago dira, eta horixe da beraien arteko burruka. Atzo Ondarroak puntu bakarra urratu zuen, ea gaur beste biak atzean uzten dudan, eta horixe da euren arteko lehia datorren abuztuaren 29 bitarte, burutik enduko ez dutena. Borroka horretan denboraldi oso osua, atzoko estropada lehenengoa, zozketa bidez izan ziren kaleak, hor taldeak nastute izan ziren, urduritazen ondila barruan ere lehenengo denboraldiko lehenengo estropada zenako, eta hemen gaurkoa atzoko ikusi ondoren pixka zailkatuta daude, multzoz multzo, eta hemendik aurre ikusiko da arerio zuzena, txanda berian daukazula,
eta dudarik gabe ez aurrekoak gore igo nahi horretan, eta horratzeko puntortan ibiliko dienak, jetxierako leku hortatik ies egin nahi horretan, beren aurkari zuzenakin lehiatzeko estropada, ez? 4 minutu eta 56 segundo Hondarribiak, atzoko lana errepikatzen ari da. Bigarren Ondarroa 5 segundo pasatxora, hirugarren Portugalete 6 segundora, eta laugarren Busturialdea 7 segundo eta 77 segundora. Bigarren luzeari ekin diote, aldeak bere horretan dira. Ondarroak jarraitzen du bigarren, eta orain atzean geratzen ari da Busturialdea. Nabarmen xamar, Ondarroa eta Portugaleteren arteko lehia estua, segundo baten bueltan baita biltza. Bizkaiko biontziak. Lehenengo txandako, lehenengo ziabogako denborak hortxe dituzue. Hondarribiak 4 minutu eta 56 segundo, Ondarroak 5 minutu eta segundo bat, Portugaletek 5 minutu eta 3 segundo, eta Busturialdea ia 8 segundora geratu da. Atzoko estropadan Ondarru azkena egitea lortu zuen, 12. puesto horretan, punto bat bakarra lortu zuen, eta gaur dudarik gabe ez hasieratik hori konpondu nahian, ez? Dagoeneko Hondarribiak ies egin du 7 segundoa, dijo aurretik, biontzi pasatxo da, eta Hondarribiak nik uste dute zail izango zaiola txanda hau galtzea, ez? Baina Ondarru bertan dago, eta atzoko lan txarra hori, lan kaskarra hori hobetze asmo horretan oso ondo bideratuta dago, Portugaletekin lehia estua borrokan, denbora berdina ematen nahi dira guain, eta hor izango du, eta aurkari bat hor bertan egoteak ere, mesedegarri izan liteke, estropadan zehar lo ez hartzeko eta horre erne egoteko, ez? Eta itxaropen handia dute, zalantzarik gabe, Ricardo Beitia, egun hon. Egun hon. Atzo, 12. izan zineten, gaur pixkat aurrerago behar duzuen. Bai, baina bagek isen holan izango gena. Aurten injarre gutxia gabiz, eta dizgazti, menila gorek, eta baina pentsaten dugu denbora gunala, sobetuko gazela. Normalean indar gutxi dagoen taldean, beste gauza batzu bilatu behar dira, talde bakoitzari atera behartzaio berak duena, talde guztiak era bat ezberdinak direlako, batzuk itxasoarekin indar gehiago dutenak gehiago ibiliko dira, eta zuek agian leku lasaixiagotan ibili behar. Bai, baina itxosume ondo konpontzen gaz, bera mutilak nahitxe gaztik izan ondo konpontzen eruakin, arraunean ondo itxen da, baina honen ondo itxe da. Alkar ondo lertzen diz, txarupentzu gaz. Helburua bestela urte guztirako zer duzu, hortxe erdikalde hortan sartzea? Lehenko helburu da mantentzea, mantendu hemen da, nipentzat dut azkaneta, hori preparazioa bizkate atzea dutak gaute, hortxe bizkate erdire horren beste enuzatea, baina bizkate aurre atxo betxe, hori bai, helburu. Animatu mutilak eta gaur pixkak gora egiten duzuen? Hala nixan da ditxela. Eskerrik asko. Zego eri. Hondarribiak jarraitzen du lehenengo tokian, orain Portugalete bigarren 7 segundora jarrilerak. Aurrera egin du Ondarroa 3. bederatzira, eta Busturialdea 4. 12 segundora. Bigarren Anbilan bandera dute jokoan, Zumaian gaur, KAE Ligako bigarren jardunaldian gara. Atzo Donostian ekin zion denboraldiari KAE bat ligak. Lehia hor dago, ez? Lehenengo kaletik Ondarroa eta bigarrenetik Portugalete, ez? Portugalete, Ondarro, Portugalete hor, ez? Nor baino nor, eta ikusten dena da, Hondarribi poliki ies egiten nahi dela, ez? Lehen aipatu dugu 7 segundu, orain GPS-ek 8 ematen dio, 9 Hondarribin alde, eta hori ikusik, oraindik lan erdita bidean direla Hondarribia nahiko finkatzen bere arraunkera eta aurretik jote horrek ematen du poza horrekin, ez? Hor duzue Jon Duke Portugaletekoen patroia. Bederatzi 10 segundo Hondarribiak Portugaleteri, eta apurka usten ari da Ondarroa bera. Orain Busturialdeak bat egin baitu Ondarroarekin,
12-13 segundora dira Ondarroa eta Busturialdea. Bado Hondarribia. Estropada ona ari dira egiten. Erlojupeko lana, bigarren Ziabogan orentxe. Hondarribia erraz. 10 minutu eta 5 segundo Hondarribiak. Bigarren tokirako lehian. Aurre hartuta da Portugalete. 9 segundora Portugalete. Eta Busturialdea ia 12-ra. Eta beste segundo bat gehiago behar izan du Ondarroak.